pentsatu genuen, da bira bat bezala planteatu dugu ekitaldi sindikala esango genukeena, baino sujetua da kulturgilea, sortzaile, interprete, artista. Eta zergatik sortu genuen hau, Lanartea duela 3 urte eta erdi edo martxan dabilelako artistek sortua, beraien lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Eta pixka bat hori esplikatu nahiko genuke bira honen bitartez, Inurria Txirritxaka izeneko ekitaldi honekin, tokian tokiko eragile eta artisten laguntzarekin, animatzen badia behintzat, pixka bat gure egitekoa edo gure pentsamendua edo gure aldarrikapenak gizarteratzeko, eta gero tartekatzen dugu pixka bat poesia, musika, bertso, nahi denakin, baina pixka bat kulturalatik ikututa. Hainbestetan hitz egiten den prekaridadea, egia da, kultura guztietako langileen arazo bat da, baina gure elkartea sortu zuten euskaraz eta euskaratik bereziki lan egitea erabaki duten kulturgileek sortua da. Eta da, euskaraz egiteak berak ere prekaridade hortan balio edo zama gehiago ekartzen duela sinetsita, gure hizkuntza eta erabilgun hizkuntza dagoelako subordinatua eta baztertua, orduan horrek gure lanak hizkuntza horretan egineak izanagatik zirkuitoetatik pixka bazterreratuak eta izan ohi direlako. Noski euskerazko kulturarentzako politika zehatzak eta babesteko artistak eta euskerazko kultura babesteko lege propio bat bilatzea, eta gero euskararen legea ere lortzea, noski. Hain zuzen ere, kultur sistema bateko kide gehalako, eta kultur sistema hortako eragile bezala ez geha gutaz bakarrikari. Gure kultur sistema osoa ondo egotea komeni zaigu danoi, guri ere bai, eta hor gu ere alba dugu, behintzat, hor ondo egoteen saiatu. Zer da